Pasatako larun batean, otsailaren 23an, Noainek Zuhaitzaren eguna ospatu zuen. Zuhaitz Anaia izenburupean 17. edizioa. Gaur Koldo berri dugu gurekin xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, mi esker. Orduan egun polita. Bai, egun polita. Zuhaitz Anaiaren eguna horrela ditzen dugu, beti festa bada, ez, herriarentzat, bai. Bai, eta esan bezala 17. edizioa errotuta dagoen festa. Hori da, 17 urtez ja, bai, hori da. Gainera, egun hauetan eguraldia daukagun eguraldiarekin, ez? Bai, eguna proposa eta hori, Zuhaitza landatu eta gero beti egiten da hamaiketako bat hartu eta bueno, bai, jendea egia esan oso ongi pasatzen du, bai. Nola sortu zen ekimen hau? Bueno, gehien bat, historia hau sortu zen Agenda 21 arloatik eta baita ere Lorezain taldetik. Gehien bat, bai atzerritik edo kanpotik Noainera bizitzera etortzen ziren pertsonak, bai umeek, pixka eta harremana izateko herriarekin, eta ez bakarrik herriarekin, baizik eta inguru giroarekin, eta baita ere publikoak diren gauzak beraiek ganatzeko eta gero helduak direnean zaintzeko. Bai. Eta helburuak betetzen dira? Bai, gehien bat, bai, oso gutxi ematen da Noainen gauzak apurtzea publikoak, baitaren oso nabaria da jendeak duen inguru giroarekin harremana eta ez dakite pixkat kontzientzia. Bai, kontzientzia hori da, bai. Orduan batez ere umei zuzendutako jaia etorkizuna direlako. Bai, horrela hasi zen pixka bat, baina izan ziren baita ere uste dut 2010 urtean, ez, barkatu, 2004 urtean, bazegoela hainbeste toki berri landatzeko, zabaldu zera baita ere, pertsona batek edo hildako bat edo halako gauzetan ez, nahi bazuten ere landatu zitazketela, ez, Zuhaitzak. Orain bai egia da, joan direla pixka bat tokiak murrizten, ja, bueno, gero eta toki gutxiago dago Zuhaitzak landatzeko, eta bueno, eskatzen badute, bai aukera dago, baina normalean da jaio berrien anaiak izateko Zuhaitz hauek, ez? Eta jende asko hartzen du parte, jende askok? Bai, lehen hasiera batean hartzen zituzten, jartzen ziren Noaineko ume guztien, jaiotzen zen ume guztien kopuru hori. Gero bai, pixka bat ikusi zen, murrizten zenean tokia eta asko zirela, eta orain egiten dira eskatzen dutenek. Eskatzen dutenek, harreman jartzen da beraiekin, aukera ematen zaie ume guztiei, baina gero bai onartzen dutenek haiekin egiten da, ez? Orduan jaiotza kopurua handitu egin denez, horregatik orain interesatuentzat? Ez da hori, baizik eta egon zen momentu bat, zeudela hainbeste ume jaiota, adibidez, aldatu zela lehen, udaletxeak horretzen zuen jartzen dalako plaka bat, ez, bere izenarekin, umearekin izenarekin, Zuhaitzain ondoan, eta noiz jaio zen, eta guzti hori. Iritsi zen momentu bat, hainbeste zirela kriston zainketa lanak edo? Ez zainketa baizik eta ordainketa lana, ez? Orduan, bai hor murriztu zen, nahi zuenari ematea eta beraiek ordaintzen dute plaka. Zuhaitza udaletxeak jartzen du, baina plaka ordaintzen du norbera. Arazoa izan da, hori izan zen, zegoela azalera landatzeko, orain nola aldatu den eta bakarrik nahi duenak landatzen duen, joaten gara pixkanaka ez dira inbeste, orduan, bai. Bai, eta zen nolako prestaketa lanak eskatzen du honek? Bueno, pentsa bidali behar direla eskutitzak jaiotzen diren ume guztiei, gero jaso behar dira zeintzuk nahi duten, zeintzuk ez,
normalean ez dutenak nahi ez dute deuseraten, baina nahi dutenak bai. Gero, jaso behar da dirua plaka eta erosteko, eta hori egiten da, bulegoko lana ez, eta gero lorezain lana, egin behar dugu zuloa egin, zuhaitzak erosi eta ekarri, gero han festa denean prestatzen dugu, mailak prestatzen ditugu, hamaiketakorako, landatzen dugu beraiekin eta sartzen diogu nola egiten den, ze zuhaitza mota den. Eta gutik kanpo baita ere bolondresak etortzen dira normalean, noain herriko bolondresak eta laguntzen gaituzte baita ere. Eta ze zuhaitz motak dira? Saiatzen gara normalean hemengo espeziak jartzen. Orduan, badaude arteak, aritzak, astigarrak, baina gehien bat gure bailaran dauden espeziak, horiek erabiltzen ditugu, uste dugulako eta ikusi dugulako baita ere urteetan zehar direla hobekien moldatzen direnak, orduan, hori erabiltzen dugu. Eta aukeratutako lekua landatzeko? Normalean egiten da ikusten zenolako espazio dugu libre eta zenolako gauzonak eman behar digun hor zuhaitzak egotea. Izan daiteke estetikoa, izan daiteke gehien bat toki guztietan ematen diguna da inguru giroaren edo kanbio klimatikoaren aurka egiteko indarra. Orduan, toki guztietan ongi etortzen zaigu, baina bai izan behar dugu kontu non ez dute molestatzen, guzti hori kontutan hartu eta pixka bat. Eta umeek azkar ikasten dute, nola landatu? Gehien bat kontutan hartu landatzen dela jaio den ume horren, orduan ez dira konturatzen. Baina bai bere gurasoek edo bere aitonak etortzen dira, ize, kosa, etortzen da jende pila, bai hartzen dutela lan hori, gero askotan beraiek joaten dira urestatzera, guk zaintzen ditugu gero, baina badaude askok eta askok joaten dira zaintzera, eta bai ume hori ikusten duela nola bere zuhaitza handitzen den berarekin batera. Orduan igual lehenengo urtean ez, baina bi urte dituztenean 3 ja ikusten dute eta oso polita bai. Bai, betiko hor ze gainera hori zuhaitzen bizitza da. Oso handia, oso luzea bai. Bai, unkituta edo unkigarria da zuretzat hau? Bai, ikusten dituzunean hor familiak eta pertsonak hor landatzen eta pozik eta gero askotan ez, igual komentatu norbaitek, nire zuhaitza eta zaindu ongi eta bai, polita da, oso polita bai. Bai, oso simbolikoa. Hoxe. Bai. Norbaitetan pentsatzen ari zara edo... Azkenean jende asko pasatzen da hortik eta ez dago pertsona bat ez, baizik eta gehien bat hori kolektiboa ez, zenolako azkenean hartzen du kontzientzia ez, naturarekin entzuten duzu, zer hitz egiten duten, zaindu behar duzu, ez dakiz zer, eraien artean ez, eta hori oso polita da azkenean. Pentsatu behar dugu zuhaitzak eta landareak ez zeuden guk ez ginateke bizitziko orduan, uste dut hor ekitaldi horrekin hartzen dela pixka bat kontzientzia ez horretan, zen askotan pertsona dauden ez direla mendira joan edo ez dutela inoiz landatu ez da landare bat ez, eta hor hartzen dute pixka bat igual ez. Eta otsailean egitearen arrazoia, urte hasiera delako alde batetik ez pentsatzen dut, eta udaberri ez. Gehien bat da landatzeko eperiko hoberena orain delako. Igual izango zen hobeto udan ez, azkenean eguraldiak askotan ematen dizkigu galako zaplastekoak, baina orain landatzeko epea da eta baita ere uste dut ona dela beraiek ikustea pixka bat urte osoaren ez zuhaitzaren bizitza nola doan ez, eta hor landatzen dela urtaroaren epe honetan eta
pixka bat ez nahasteagatik, orain da epe ona, orduan orain landatzen da, eta jazta. Orduan, 17 urte noain berdeago egiten. Hoxe, bai, egia esan Lorezainen taldea ez, oso lan ona egin du ez alde honetatik, baita egia da udaletxeetik lana egiten utzi dutela eta baita ere babestu, eta bai oso kontzientzia handia izan da noainen, bai ekologikoki eta bai estetikoki ez, aldatzeko herri pixkatu gogorra ez, aintzinean zela, loretegi gabe eta lan asko egin da, eta orain esan daiteke pixka referentzia dela ez, lorategi buruz eta baita ere gehien bat Lorezain ekologikoa egin dela duela urte pila eta bai, berdetzen eta zaintzen, bai. Bai, arnasgune bat bihurtu da. Hoxe, bai. Eta etorkizunari begira baldituzue erronkak edo... Bai, proiektu pila daude beti hor barra ez, orain ari da bailara guztia bidez, zeuden bideak beste batzuk konpondu dira ez, bide sare bat egiten, bai jendea paseatzeko, bai disfrutatzeko, bide horietan egin nahi dire esi batzuk, zuhaitzekin, eta pixkat animaliak protekzioa emateko, azkenean beti da dena zuzen bide batean, ez? Hori da, jasangarria izatea, ekologia zaintzea, ingurugiroa, eta batez ere pertsonak toki aproposago batean bizitzea. Pertsonak eta animaliak ez ingurugiroa. Bai, esan duzun moduan, azkenean denak eragiten du guztiari, gu ekosistema berdinean bizi gara ez, eta denak gara horren parte. Hoxe, hori da historia ez, azkenean konturatu gara ze kalteari garen egiten eta hori atzera botatzea da garrantzitsuena. Bai, bestela zaua agortzen delako. Horixe. Bai, orduan animatzen duzu noski baietz datorren urteari begira ere, bai jendeak parte hartzeko? Noski. Azkenean oso festa polita da eta kontzientzia izan behar dugu ez baditu landareak ez zuhaitzak aupikutara doala eta bai animatu bai, eta egia esan ez dago bakarrik ekitaldi hau, baude noainen ekitaldi pila ez, honi buruz bolondresak agertzen dira eta beti deialdi bat dagoenean jendeak agertzen da bai. Zuhaitz hauetara bueltatuz, plakak eta abar mantentze lanak behar dituzte edo? Bai, normalean plakak igual ez hainbeste, batzutan tokatzen da badia zuhaitzak handitu direla pila eta tokatzen da tokiz aldatzea, ez, mugitzea. Baina gehien bat zuhaitzak dira ez, lana dutenak, bere aldean egin behar da pixka garbitu, ureztatu egin behar da lehenengo 4-5 urtetan ziur, gero joaten da ureztapena murrizten, beraiek ohitutzeko ez, hemen bizitzera. Eta kimatu, lan guzti horiek egin behar dira, baina pena merezi du. Eta bolondresak bilatzen noiz hasten zarete gutxi gora bera? Normalean nik uste hilabete bat denago edo, eta normalean ia beti berdinak agertzen dira ez, baina bai, hilabete bat denago eta jendea pozik etortzen da. Esan duzu urtean zehar ekitaldi gehiago daudela? Bai, noainen ekitaldi asko daude, bai naturarekin bat edo lorategiekin bat. Urtero egiten da feria bat, Bionoain izenekoa, hor etortzen dira lan desberdinak egiten dituzten enpresak eta justo ekologikoa egiten duten barazkiak, frutak, gero ez dakit adibidez
elektrikoak diren autoak, guzti hori. Eta baita ere horre egiten dira ekitaldi ezberdinak, hitzaldiak, beti ekologikoarekin bat doazen gauzak, ez? Eta hori urtean behin egiten da, gero egiten da zuhaitzena, eta ateratzen dira urteetan zehar gauza ezberdinak, ez? Egin zen baita ere bitan Biotxef izeneko beste ekitaldi bat, zeudela lorategi batzuk elkarrekin jatetxe batzuekin, eta ziren pixka bat beraien armarria, ez? Lorategi horiek, gero eramaten zituzten hortik barazkiak, egiten ziren baita ere halako hitzaldi batzuk, edo show cooking batzuk ere bai, beti horretan. Ez zarete aspertzen? Batez. Azkenean, lorezain den pertsona batentzako polita da, zeren ez duzu bakarrik gauz bat egiten baizik eta gauz pila, ez, eta bai, polita da, aspertu batez. Aberasgarria. Bai, oso, bai. Eta nun kontsultatu ditzazkegu hori ekitaldi hauek edo? Bueno, normalean udaletxeko web horrian agertzen dira. Orduan, www.noain.es uste dela. Eta baita ere Agenda 21 arloan, baita ere badago Facebook bat, eta hor galdetu ditezke. Edo badago baita ere gure egoitza, Lorenea izeneko Lastozko etxe bat. Eta buleago dago eta irekia gaude nahi duena etortzeko eta galdetzeko. Bai, esan duzulako Agenda 21 proiektuaren barneko ekintza dela. Bai. Eta izan ere Agenda 21aren inguruan bilerak eta bar ere eskaintzen dituzue informatzeko. Egia esan Agenda 21 eta Lorezainen taldea bat da eta denen artean egiten da dena. Orduan beti galdetzen baduzu Lorezain bati edo bulegoan dagoen gure nagusiari edo beti dago irekita jendea galdetzeko eta bai. Ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun, esan ez dena? Bueno, gehien bat istorio hau egiten da, esan dugun bezala, inguru giroa mantentzeko eta zaintzeko. Eta baita ere pertsonak kontzientzia hartzeko zer dugun eta nora goazen, hori da. Nik uste dut argi gelditu dela, Koldo. Bale, ina esker. Hurrengora arte. Bai, agur.